Kaixo, gaurko bideo honetan adimen artifiziala nola erabili jakin dezakezuen azalduko dizuet. Zuek formazio profesionalaren zikloko erronka bati buruzko ideiak sortzeko. Adimen artifiziala ez da zerbait mistikoa, baizik eta erraminta boteretsua, eta gero eta gehiago erabiliko duzue zure lanbidean. Bideo honetan, 3 gai nagusia aztertuko ditugu. Hemen agertzen direnak. Lehenengoa izango da prompt espezifikoak idazten ikasiko dugu. Bigarrena, bi adibide ikusiko ditugu. Bada Scholar Chat GPT eta bestea DuckDuckGo adimen artifiziala. Eta amaitzeko, adimen artifizialak proposatutako ideiak nola baloratu behar diren azalduko dugu. Bueno, hasiko gara azaltzen zer den prompt bat, bai? Hau oso ondo ulertu behar dugu. Promptek adimen artifizialari ematen dizkiogun aginduak dira, eta horrek zehaztasun handiz idatzi behar dira emaitza onak lortzeko. Adibidez, imaginazazue bilaketa bat egin nahi dugula, orduan hemen zerbait idatzi behar dugu, ezta? Bueno, jakin ezazue adimen artifizialarekin ibiltzen garenean hemen idazten dugun guztia deitzen dela prompt. Zer gertatzen da? Hasieran bilatu nahi dugunean zerbait adibidez idatziko dugu nola margotu nire txirringa. Vale. Honek emango dizkigu emaitz batzuk. Bueno, emaitza hauek aztertu behar ditugu, bai? Eta joan behar gara prompt hau aldatzen, bai? Zertarako, bideratzeko emaitzak gure zedera. Jakin behar dugu oso ondo zer lortu nahi dugun eta propen eraldaketarekin lortuko dugu bideratzen emaitzoiek guk nahi dugunara. Bai. Orduan, frogatuko ditugu, hemen jarri dudan bezala, bi adibidetan, bai? Lehenengo erabiliko dugu Scholar Chat GPT, eta gero DuckDuckGo adimen artifiziala. Bueno, Chat GPT ezagutzen duzue, eta ziur nago behin baino gehiagotan erabili duzuela. Bueno, jakin ezazue hemen badagoela esploratzeko erraminta gehiago, hemen agertzen da bat nahiko interesgarria, Scholar GPT, bai? Orduan hau da erabiliko duguna. Ez pentsa hau erabiltzeagatik mugatuta dagoela edo ez, kontrakoa. Egokituta dago hezkuntzan erabiltzeko. Beraz, lortuko ditugun emaitzak agian hobeagoak izango dira. Orduan hemen adibidez erabiliko dugu jarriko dugu prompt bat, bai? Eta, gure asmoa izango da txirringa bat margotzea, ezta? Orduan, hemen sortuko dugun prompta izango da idei bat eman txirringa bat margotzeko. Bale, orduan, utzi behar dugu lanean, eta konturatuko gara hemen agertzen diren erantzun asko agian ez dira guk nahi ditugunak. Zergatik, ze jarri dugun prompt hau nahiko irekia dela, edo delako. Orduan, zer egin behar dugu? Zehaztu, ezta? Orduan, landu behar dugu prompt hau, adibidez, jarri behar dugu, eman 5 ideia txirringa bat margotzeko, kotxe margotzeko tailer batean, bai? Ja, eszenatoki bat jartzen ari gara, badugula tailer bat, eta han dauden errekurtso guztiak. Hau da, badugula kabina, baditugula pistolak, orduan hemen ja agertzen diren emaitzak ja zehatzagoak dira. Orduan guk aukera dezakegu, adibidez gustatzen bazaigu baten bat, aukera dezakegu bat, adibidez metalizatuta
tutako efektua. Ez? Eta hau garatu, orduan. Sortu behar dugu beste prompt bat, adibidez, gustatu zait, aipatu duzun lehenengo puntua. Garatu gehiago. Mesedez. Orduan ja ikusten duzuenez, estutzen ari gara ja bilaketa, ezta? Ja, bueno, baiaz metalizatu efektua egitea erabaki dugu, orduan, bueno, pues ja, agertzen dira ja emaitzak horren inguruan. Gauza bera egin dezakegu DuckDuckGo web orrialdean. Hau da betikoa, bilatzeko tekstua edo, baina hemen konturatzen bagara badauka ere duck.ai. Orduan hemen gauza bera jar dezakegu. Eta gauza bera egin. Emaitzak desberdinak izango dira, hemen behitu agertzen zaizkidan bost emaitz oso desberdinak dira, baina, bueno, denak ideiak dira eta joango gara prompt hori aldatzen eta bueno, erantzuna egokitzen. Bale, bakarrik daude herramienta hauek? Ba ez. Eta hemen proposatzen dizuet dokumentu hau, PDF hau lortzea, ezta? Hau interneten dago, eta hemen begira dezakezue hainbat herramientak lan egiteko. Adibidez, orain gaude adimen artifizialarekin. Joan beharko ginateke eta bitu. Hemen badago atal bat inteligentzia artifizial deitzen dena. Orduan, sakatzen badugu, hemen proposatuko dizkigu hainbat herramientak, bai? Batzuk ezagutzen ditugunak, beste batzu, pues igual ez dira hain ezagunak. Baina kontutan hartu behar izan duguna izango da kolore hau, bai? Berdea baldin badago, esan nahi du erabil dezakegula arazori gabe. Horia bada kontuz, erabil daiteke, baina kontuz ibili behar zara segurtasunaren aldetik, bai? Igual egokitu behar duzu edo begiratu behar duzu, bueno, zerbait egin arazoetan ez hartzeko. Gorria agertzen bada, mesedez ez erabili. Badituzue aukera asko, berdez daudenak, orduan proposatu dizkizun bi hauek baino gehiago erabili nahi badituzue, mesedez hartu hemen eta frogatu berdez daudenak, bai? Bueno, eta orain ikusiko dugu hirugarren puntua, bai? Adimen artifiziala proposatuko ideiak nola baloratu behar diren, bai? Ze argi izan behar duzue, adimen artifiziala proposatutako ideiak beti ez direla zuzenak, bai? Adimen artifizialak egiten duena da zerbait sortu, baina ondo dagoen ala ez, erabakia hori zuen eskuan dago, bai? Orduan, ematen dizun informazioa irakurri behar da, baloratu behar da, eta ezinbestekoa da gutxienez lau galdera hauek egitea. Adibidez, berrikuntzaren aldetik, hau da, innovazioa, bai? Originala da edo ez da originala. Bidegarritasuna teknikoan, zer? Gaur egungo baliabideekin garatu daiteke, gerta daiteke ja desfasatuta egotea, zahartuta, ezta? Gero eragina baloratu behar da. Hau da, arazo eginkortasunez konpondu aldu? Bai, ez, horri buruz ere pentsatu behar da. Eta garrantzia da, garrantzitsua da, erronkarekin eta espezialitatearekin bat dator? Bai, ez. Orduan, balorazioa guk egin behar dugu, bai? Eta emaitza guztiei gutxienez lau galdera hauek egin beharko dizkiogu, bai?
Bueno, eta orain, labur bilduz, ikasi duzu prompt espezifikoak nola egiten diren. Bueno, pizka da praktikatu dugu, txap GPT, baina eskolar modukoan jartzen dugunean, eta ikusi dugu ere DuckDuckGo adimen artifiziala. Aipatu ditugu beste erramintak, erabiltzeko prest daudenak, eta amaitzeko ideiak nola baloratu behar diren azaldu dugu, bai. Así que, bueno, pues animatu eta saiatu, eta gogoratu adimen erraminta boteretsua da, baina zuen erabakiak eta kritika profesionalak dira garrantzitsuak. Ezkerrik asko zure denboragatik, eta praktikan jarri, ikasi duzuen guztia. Agur.